Minimoa, ez da? Minimo. Bueno, medikoik ez dagoela errezen. Erosko esan, maiatzen geratu ginen, mediko bat barik. Bat bez, tana jusua zen, da gero, itxaso geratu zuen, baina bakarrik, eta arepe, artizuan baki, gizitu lako, eta medikoi barik. Agosto guztiz, maietza, agostue, eta gero, honek jotan, bat. Baina, klaro, bat azizak zer ez dara, junbio, deze betere biozak, konsulti bebai, batik ezintzok hori bilar guztizio, enfermenek hor txeperin gaitu pila handi bat, baina zenbat bierri jaben horrek neskak, nimutu ditu dut, horre neskok, zenbat. Eta, klaro, hasi ginen zerak egiten, konzentrazioak egiten. Gero, manifestazio bat egin duen. Handiz, bertako berrizko jentiaz bakarrik. Eta, idurungo tipetok pediarku zepa, Miguel da. Bertako jentia, horre jubilauekin gabizeketa. Jubilauek portaitu berrizaz oso ondo. Eta gero, lortu genduan, gero izan juginen okupa genduan ayuntamitua. Egun baten. Sartu ginen zera, ayuntamenturen danok eundekan. Eta alkatik ez duzkoan, arrezibido, bapaz. Igual gane getzen, kafe hartzen. Eta deitu esatez joan, deitu zaupik eta amatute deko. Bueno, nabajun zuen, nuen. Baina, eskratxek esko izaketen. Ertxakia zaren esaten da nori, baina eitxik hau guzak. Gero, urrengo hastien, egin duen beste manifestazio bat, ja Durangaldeko dara. Ezezuan, espektakular. Gero, Zaldiberrera mediko katuzua zen, eta juguinen Zaldiberrera apoietan. Beste hori behizen zuen izena, Zaldiberko jentie, baina Zaldiberko hobeto organizatzera zen. Eta horre beharrezek agertu ez. Zeurentzako mediku bada bat, zato zen fruterie, zeurentzako mediku bada bat, baina bat bez, atzo bez Sahara guzen, Palestinaren ez? Atzobek bat bakarrik etorri zuen, bat. Gazartiz, bera bertxak nugudan, baina banderiaz eta famili bat. Inor bez. Beti gabiz izarrok, hor multaka. Beti. Eta, hoi, lortizu hauz, ja enzerro nien jebero, amena ezaguztizik Moskua zen, que éramos muy desagradables los de Berrito, no sé qué, esos cuyen, muy agresivos, holako bat. Eta lengua aztien, aurrerako aztien, aurrerako aztien. Eta hori zuen notizizio jugunean konzentra senyora, konzentra bintza zen, eta hori txik etorri zen goiti bera, ezaten lortutuela hiru mediko. Hiru mediko ja zen oin, ja? Ez, bitxerri. Baina, bueno, menos da una piedra. Ez que, hainbeste burruka, ni desesionak nintzen, bitxerri izabenien 2,8. Ezabenien esan, hiru bidiez, lehengo moruen, hiru. Ze horrek, egon baten bai, bestien, zera, etxizu bierra galdakanon, jornada erdi, gero berrezera beste jornada erdi, eta hori ez da fundamentu, Hemen gauzak betiko moruen ditu. Ez dikela medikuik. Mirrekuik kanpora jundiela, privadara jundiela. Betu, emon incentibo bat, ero pagaizu ez batxadaz, ero zer, baina etxak nik hori desagertu duk, ibiltzi nire. Osak ez etzun moruen. Da pena bat etzera, hainbeste bierren gero.